Sua voz, obrigado, pastor, bom dia para o Senhor agora. Horra atzean egon dira, eman bost minutu agurra pentsatzeko, eman bost minutu agurra pentsatzeko, agurra pentsatzeko, pentsatu balin behar zuela altxa, eta gota, hasiera agurra. Ean daude hainbat, piraten bandera, bitibiak gurutze eta kalabera, kolorez bete dute portuko sarrera, Donostin gaztedia badu aurrera, demostratu baitute nire arabera, uztartu daitezkela bibiak batera, dotorezia eta herri izaera, dotorezia eta herri izaera. Hasi gaitezen gaurkoa egun, berezia degulako, aste nagusi honek eduki, ditu aldaketa pranko, urtea joan eta etorri, ea so bete da bapo, eta horrela segitzen dugu, piratak iristerako, espazioak abordatuaz, euskal kulturaren zako. Ordu batetan neukan zaioa, apuntauta arestian, eta amaika kalden ez natu, naiz Nafarroko partian, Leitzaraneko autobiatik, nator atola ostian, baina ze poza zuek hartzean, olako txalo estian, ze plazerra den olan hartzea, Bilbotar bat Donostian. Abitako eta kantuan, ez gabiltza oso zuzen, burua doa oraindik mantxo, ta ez inkantatu ozen, baina jendea aurrean data, espabilatu gaitezen, saiatuko naiz berso doinuak, berso bikainez laguntzen, piratarena atzo egina, ia etzaigun da mutzen. Eta zara egizuen, nik esan egizuet, azteko usuko txupinazua, kainaiko egiten danien, aurten duen, borrun bat ezko lanean jarren direnak, omen du dituztela. Gure munduan ari badira, desente borrun bat ezko lanean jarren direnak. Morain, saio borrun bat ditxu bat egin zazue. Bolondrez planta, sartu duziri galanta, borondatetxu jardu zaitezte, Elizasun marka, borondatetik tiraka, naiz izan erdi pirata, sei herri makina hasiko gera, launaikoa ez tirata, sei herri makina hasiko gera, launaikoa ez tirata. Easo plaza maitea, aurkitu dut ze suertea,
ta tokatu zait aparkatzera, parkina joatea. Gero zer ematea, poltziko ez daukat betea. Gero parkina kobratzez badit, hori da borondatea. Gero parkina kobratzez badit, hori da borondatea. Makina txamponak jaten, sarritan zaigu joaten. Borondatea gure oinarri, degu azken baten. Izotza hautsi dezaken, saio bat nahi degu aurten. Baina batzutan borondatea ez da nahikoa izaten. Baina batzutan borondatea ez da nahikoa izaten. Edota parkea entzule honez betea, ta gure lana izaten dugu dena ematea. Esku zabal izatea, sarri ez alda kaltea. Presupuestorik ez dagonean jartzen da borondatea. Presupuestorik ez dagonean jartzen da borondatea. Gainetik eliza zugu sustatu, borondatean indarra nahi zuen hemen sustatu. Gogoz hasi behar beraz, gustatu edo ez gustatu. Berso entzuleak dezan, gulauon grina ospatu. Goizeko ordu hauetan, ia lainak lanak gainezkatu. Ura unditan sartu gera, ezin liteke ukatu. Borondatea ez da aski, bainat ez zaitez kezkatu. Borondatea dunari, gehio ezin da eskatu. Ni jarri ezkero autopistari begira, Bilbotik A8an zehar sarri nator Donostira. 12,87 esaten didate tira, eta beste horren beste bueltatzerakoan herrira. Lengoan etorri nintzen, berriz Gipuzku erdira. Diputazioa deskuentu bat eingo baluzikira. 100 euro 110, heldu naiz 120ra. Zueko 25 euro, borondatea hori da. Baino zure errua izan zen, orduan astearena. Ez gera horra helduko, arkaitz gauza nabarmena. Naiz eta jolas polita, izan itzta errimena. Barruko lana batzutan, bilakatzen da krimena. Nik atzo turno bat neukan, ikatz kalean barrena. Esnatu eta onaino, burua dakart errena. 6 puntua abanera,
Zer da gero datorrena, hau da inoiz eukide edan, esnaera gogorrena. Zuei demostratzeko, ze borondate txugeran, sei puntukua dasita, segide gua baneran, lehen sei eta orain zortzi, rima lotua zileran. Guk ja demostratu dugu, ea zu nolako zeran. Tabla dukuen artean, txapelak daude soberan. Andoni edo Arkaitzek, bat jarri dezala eran. Zuek txamponak bilatu, Patrikan edo karteran. Ta gero pasako dugu, saioaren amaiera. Ea, ala jarritu den, altxamponi da bainat. Bueno, saio izan dira, perspektiba kontua dela. Perspektiba kontua. Segun hondi begiratzen da, gauza bat ikusten dela, eta alerantziz, klaro. Zer hondi beti urrutetik begiratzen duzu. Bilat berriz, lehen lerrotik. Etxerik ez du, persona xar bat, kale iskinean gordea. Beste bat berriz alkoholizatu, ta ez pain pare morea. Gure gizarte egungo hause, ez da bate dotorea. Urrutitikan begiratzeko, ez alda asko zobea. Idira etxerik gabe, sufritzen ari direnak, eta lerrotan bete zaizkigu, lanbide eta inenak. Nora biderik txarrena dauka, maiz gizarte honen trenak. Zer konpontzen du orde aurrundik, begiratzen ari dena. Utitikan begiratzeak, berez du nahiko endredo. Baina zu beinat ipintzen zera, igual urbilegi edo. Inguruaren ondoriok gara, ondo pentsatu ezkero. Ta ingururik ez da ikusten, gehiegi urbildu ezkero. Alik eta gauza danetan, nik egiten dut borroka. Entzazu pentsaneri problemak, entzaizkidanik inporta. Maiz aldaketa pertsona denon, esku artean dagota. Errua beti ezin diogu, gure inguruari bota. Kritikan ikus litezke, Kontxa Urgull Donostia. Urrutitikan ikus liteke, Zurriola Playa Bustia.
baina begia urbildu ezkero, urbiliteken guztia, edertasunez berdinak dira, Ermu eta Donostia. Piratak sortu ziren ordea, eredu bati eustera, bultzatu nahian parte hartzea, berdintasuna euskera. Ta dinamika indartuz joan da, urte batetik bestera, zuk zeri lasai elatua jan, eta zuak ikustera. Aktuatzen duzu bat egitakoak. Zuen txapela jarri eta lehen boron bat egipatuen, nimonu. Txapela jarri eta egiten duzu zuen aktuazioak. Badira ja bat urte familia ukide zuena, eta zuen umeak egin zuekin etortzen dira aktuatzea. Bai. Lauk, zuen pilak eta zuen bi semeak. Semea gara berintzit. Horrein baina ez da zuen txapela gartzen. Horrein semeak bihaltzen dituzu txapelakin jende artera. Eta jendearen reakzioak diferente dira. Probaziak iten ditugu, gure esku, gure buru, arkaitz zabiok langintza ontan amabost urte inguru. Seme alabak eukita gero, dirua gendun elburu, ta poltsaiek pase ezkero doble irabazten dugu. Ta poltsaiek pase ezkero doble irabazten dugu. Nik herri biltzen gara, laurok ona eta ara, ta zoritxarrez aurrak zarritan ez dijoaz eskolara. Horrexegatik dugu iluna, jende askoren begirada, lan egitea txarra da, baina gozea txarragoa da. Lan egitea txarra da, baina gozea txarragoa da. Batzuentzako naiz gogorra den, gure umeen papela. Poltsa hartuta saltoka doaz, saioa maituta bela. Etorri eta esaten dute, bildu dut diru itzela. Eta haiei begiratuta, jakin zoriontsuak direla. Ta badakigu gure umeak zoriontsuak direla. Amerikanon batek botatzen dizkie igual dolarrak, ta enkanbio nahiko zikuak ditugu donostiarrak. Baina Bilboko turista denek haze propina edarrak, horri guzten da nahiko aberatzak ditugu labizkaitarrak. Horri guzten da nahiko aberatzak ditugula bizkaitarra. Imena sobran daukate, umorea gori-gori, irriparrak ineskatu eta jendeak txamponatori. Erririk erri, iririk iri, baimenik gabe inori, esaidazu ez eskolatan ikasiko duten hori. Esaidazu ez eskolatan ikasiko duten hori. Baloratzean egindako lan umila, gaurkoan ere kontxen jendia espektakuluan bila.
Andoni gaina ere urbildu da, botako zon diru pila, ta txapelera urbildutakoan dukadozaren kolila, ta txapelera urbildutakoan dukadozaren kolila. Guk familian dena batera, ofizio zilborreste, eta lanean aritzen gera du laurok asterik aste. Naizta jendea urbiltzen zaigun, orain azalpenen eske, baserrietan ala egiten zen duela ez horren beste. Baserrietan ala egiten zen duela ez horren beste. Gaituzte batzuk gustoko, begietan da salatzen, progreak belegez bizi direnak ta ez direnak aldatzen. Ibiltzen dira kioskoetan, jertxez zutabeak tapatzen, eta gu berriz kalian gauden eguan hotza pasatzen. Eta gu berriz kalian gauden eguan hotza pasatzen. Itxas bazterrera, jonetzen zara paseo berrira. Inspirazio eske edo, inspirazio bila edo, beti jarri izan dituzu hankak itxasuari begira. Gaur baina hankak beste aldera begira jarri dituzu. Burgulunda begira. Gaur aste bete motizi batek, giroa jarri zun hotza, harri artean galdu zen hogei, urteko bizitza motza, nere atzetik adidezaket, olatu gogorren hotxa, baina urgula zuzendu ditut, begiak eta bihotza, gutxien uste den momentuan, iristen da eriotza. Diak ere bere zauriak, ala dauzka agerian, hemen gabiltza bizitza deitu oidioten komedian, gure bizitzen labur.